norberan zena, kemena duzinez zerra, baina iluna izanez. Zergatik, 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 da azkenan ez da zoaza. Nire odolaren ariman beti bizirik irautza, baina hause da alperkeria, hobeto nago etzan da, ta borrokak balioak baztertuta, biharko kontuetan. Hau da gure mundua nahi dutenen modura, inertziaren jokua, hau da
zure mundua, jada bideratua. Ta ideiak arrastaka, hau da gure mundua, nahi duten modura. Ikuspegi lanbrotsua, hau da zure mundua, jada bideratua. Ta aldatzea, biako kontuetan. Gaitu aspertzen, otxakitzak eta kesak jendearen nahoetan. Esan nahi gabeko ideiak bertan geratzen badira, zaborrokak balioak baztertuta, biharko kontuetan. Hau da gure mundua, nahi dutenen modura, inertziaren jokua. Hau da zure mundua, jada bideratua. Ta ideiak arrastaka, hau da gure mundua, nahi dutenen modura. Ikuspegi lanbrotsua, hau da zure mundua, jada bideratua. Ta aldatzea, biako kontuetan. Ez utzi zure harima haizearen menpean, ez pasa zure bizitza kontra esanetan. Ez utzi zure harima haizearen menpean, ez pasa zure bizitza kontra